Bueno, orduen, galdetu zen, da berak kontu euskun, zelan, berak entzunde, klaro, bera 3 urtegaz ezin ja akordeu, berak entzunde, hori, astu egaz bajatu zala, ez niek banatzen, da bombardeo nik pentsetan abain kale komentu zan nik zala, baina ez berak dino artekalen, osak izango da artekalen, zelan... Kale komentu moja gizien, 15 moja, da euren zerbitzari 16, zantarien. Orduan egunien. Gero hori uste beste batzuk bai, danen akordorik ez tegoenik zunan konta hori bai, hori izan da artekalien, eta esan nire portaten korrezin nire zirak, sartu zila portale bat, portalien, esan teabila gurastu urta bila eta harrapa bila, bentsa guri harrapa bila beste izer. Nik ez dakit iguel, astuena edo berak esan da, edo lehenguzuin baten batei entzunde, astu heldu zala etxera, bakarrik, eta orduen bere eke bajatu zala, alabien bile, da zelan ezautzien, joateko, ia berari bez zeo zer gertatu likela ostantzin da. Baina ez da bi sekule esan asko, ez berak, ez beren barrebak, inopez. Hor gertatuko zan, ez dakite, nidea da lukurrazio bat, ez da? Bajatuko zan naite, eta arratzaldeko bombardeo hasiko zan. Segurazki, baina ja, hori ja... Claro, berriro, eta orduan horregaitik esan gotzien, joan behar dozuz, beste bombardeo. Ez dakigu. Eta gero, zuek ez dakizu orduen, ospitalera eroabiela, basurtoko ospitalera, ez da? Ez dezu jakin. Ez, ni entero nintzen, oin pare bat urte igual, Gerediaga elkarteko horri aldizen sartute, bilatu, zelan agertu zanan, bere izena, zen nire amari beti entzunten Durangon hil zala. Baina... Ez hasti, nanizer jakin gana, birurte joa. Bueno, zuri bai, baina, beste batzui, badakizie berzino hau. Tope unaben, zelan basurto nil zala, da Biztalegren enterraute dagoela. Niota hau, zen nire lehengo zine batek badaki berzino hau. Osa, bere aikiek esan gutzen. Beste batzuk, beste lehengo batzuk az berbain jot, eta ez zekizen ezer. Zekizen, Feliziana basurto altza da biela. Eta bere gorpu eta egundo ez dozu eukin. Ez. Da niños sartu naz, Biztalegreko hiltegizen, ia ber, zehan epinten dau izenak sartu eskero, ez ateotzuela nun dauen. Fosa komun baten egongo da, ez da gertzen.